Gaur irailako 25 burutu da Gipuzkoako metaleko hitzarmeneko negoziazioaren 6. bilera. Ez da kasualitatea gaurkoan ADEI proposamen berritu bat ekartzea, LABek azkenengo asteetan aurrera eramandako ekimen eta dinamiken ondorioa baita. Gaur ADEI ekarritako proposamen berrituak bi berrikuntza nagusi ditu. Alde batetik, azpikontratatutako langileentzat subrogazio eskubidea bermatzen zaie, izan biltegi zainentzat, mantenimentukoentzat, edota garbiketa industrialean ari direnentzat besteak beste. Beste berrikuntza bat da ETT-ak edo ETT-en erabilpena urtebetera mugatzen duela. Baina ADEI-k proposamen hau ekartzeaz gain, gaurkoan berriz ere mehatxu egin digu eta txantaia erabili digu, esanez gaurko proposamena beraien azken proposamena izango dela, eta LABek onartezintzat jotzen du hori. Oraindik sektorearentzat lehentasunezkoak diren gai asko jorratu gabe gelditzen dira, izan bajen komplementoak, izan lanaldi murrizketa edo IPC-az gaindiko soldata igoerak, eta adibide bezala gaurkoan LABek mahai gainean jarri ditu Tribunal Supremoak martxoan ateratako bi sententzia, non esaten duen lizentziak lehen egun laboraletik hasiko direla kontatzen. Beraz, LAB urrengo bilerara negoziatzera joango da, txantaia alde batera utzi beharko du ADEI-k, eta dei egiten diegu langileei borrokan jarraitzera, hitzarmen duin bat lortu artea. Badugu aukera, vamos hacia el cambio.